Goierri koloreko aurtengo 3. topaketa, antolatzaileek adierazi dutenez, benetan aberatsa eta parte hartzailea izan da. Hainbat helburu bete dira, elkar ezagutu, giroalaia sortu, goierritar etorri berriei gure artean toki bat eskaini, eta hainbat pertsona eta elkartek goierri koloreko prozesu osoan parte hartzea. Antolatzaileek azpimarratu dutenez, Goierrin bizi garen jatorri ezberdinetako pertsonak elkarrekin egon eta harreman zuzena edukitzeko aukera izan da. Esate baterako, hainbat udalerrietan bizi istorioen kontaketen bitartez, inmigrazio prozesua bizi izan duten herritarren esperientziak ezagutu ditugu, eta honek pertsona hauen testuingurura gehiago hurbiltzen lagundu digu. Beraien begietatik ere gure gizartea ikusten, hausnartzen eta hobetzeko bideak irekitzen lagundu digute. Honekin batera, aurten hainbat ekintza berritzaile izan dira. Esate baterako Kaixo Lagun. Bertara ere pertsona ugari gerturatu zen, beste jatorriko pertsonekin kafe tertulia baten bidez, elkar ezagutzeko helburuarekin. Familia giro atseginean, gauza ugariren inguruan solasaldi polita burutu zen. Bukaeran klaunek hitz egindako gaien inguruko hausnarketa, irrifarrea eta elkar besarkatzeko aitzakia luzatu zuten. Lazkaoko Jaime Arraldoiak ere arabiar kulturara gerturatzeko aukera eman zuen hainbat tailer eta dantzen bitartez.